ondeizuela guztioi gaur urteurrena berezia, 25 urte eta naiz.eusen alaxe dio lorpenak eta mirariak mende laurdena bete du. Editoriala gainera gaurko egunerako berezia eta berriz ere jaiotzea, erresistitzea, azitzea eta berriz ere herriaren arimarekin aurrera egitea. Gaur, garak, 25 urte. Bertsio ofizial bakarra inposatzen saiatu zen boterea, baina 5 hamarkadaz herri honetan gertatzen ari zena kontatu genuen. Herri hau ez bailitzateke berbera izango egin Euskadi Informazion edo Gara existitu ez balira. 2024eko egun bakoitzean markatu gaituzten gertakariak, argazkiak eta historiak kontatuko dizkizugu. Baina urtarrilaren batetik aurrera, egun bakoitzari dagokion zure oroitzapena argitaratzea ere nahi dugu. Gure herrian egin den memoria kolektibo ariketa handiena izango da. Gure memoriak marraztuko duelako gure etorkizuna. Eta gure arteko babesa, arnazune eta indar dira guretzat. Animozko, hemendik aurrera gelditzen dan lanketa guztiontan. Ez ditzagun galdera gehiegi egin, ez dezagun inor seinalizatu, jokatu dezagun arduraz, eta ez dezagun biktimak berriz biktimizatu, ez da? Zuekin gaude, estamos con vosotras. Zeinen garrantzitsua den hori, biktima berriz ere biktima ez egitea, akaso gutxieneko bat izango litzateke, baina zoritxarrez horretara ere ez gara heldu oraindik. Ehunka lagunek kaleak hartu dituzte Zarautzen, eraso larria salatzeko, eta bertan izan dira parte gainera, herriko eragile kirol elkarte tira. Herri oso bat atera da kalera, oraindik ere egiturazkoa izaten segitzen duen indarkeria salatzeko. Zarautz aipatu dizuegu, baina Tolosan ere elkartaratze jendetsua, izan ere herriko mediku baten abusu kasuak ateratzen hasiak dira, eta zoritxarrez aurrekuspena betetzen hasia da, eta gaur bertan beste salaketa baten berri izan da, hiru lirateke eta denbora luzean barriatuta gainera. Gauzak honela, zer gertatzen ari ote da, zer gertatzen segitzen ote du. Emakumeok bigarren mailako segitzen dugu izaten, eta erasoen jopuntuan gainera, baita konfiantzazko eremuetan ere. Gauza gutxi ez balitz gainera, Nafarroan 7 lagun atxilotu ditu foruzaingoak joan den asteburunetan, guztiak genero indarkeriarekin lotuta. Datuak kezkatzekoak dira eta egiturazko arazo larri baten aurrean segitzen dugula aurrean muturrean jarri digute azken egunotako lerroburuek berriz ere. Tira, gauzak honela esan da bezala, genero indarkeria eta emakumeon aurkako erasoak lehen lerroan ditugu beste behin ere. Horri buruz gainera, galdetuko diogu, gaurko analisi tarte honetan, pantailaz bestalde dugulako, Iruñetik zuzenean, izan ere, Nafarroako datuak, aipatzen genuen Tolosan erasotzaile honen ustezko tasun honetan, edonola ere, hirugarren salaketa bat izan baduela, Tolosako osteopata zoritxarreko ezagun honek, eta Zarauzko mobilizazioak. Iruñe, lehen analisi bat, emakumeonganako indarkeria honek ez duetenik, baina oso egiturazkoa segitzen du izaten, egun gutxian esparru guztietako kasuak izan ditugulako eta guztiak erro berberetik abiatuta. Hori da, aipatu duzun bezala, Nafarroan 7 gizonezko atxilotu ditu foruzaingoak asteburu honetan, eta aipatzekoa da ere Tolosan zein Zarautzen zuk aipatu duzun bezala ere salaketak egon direla, mobilizazioak, eta bueno, kontua da argi geratzen dela emakumeok emakume izate hutsarengatik
nola esatearen ezin dugula lasai bizi. Osea, beti dago hor gu mehatxatzen gaituen arazo estruktural bat. Arazo estrukturala aipatzen duzun eran, eta akaso beti ere alerta egoeran bizi behar izatera kondenatua gaudela dirudi, eta gainera, honetan bereizketarik ez da, klase guztietako emakumei zuzenan eragiten digun zerbait da? Hori da, askotan, fijatzen gara edo komunikabideetan irakurtzen entzuten duguna beti izaten da nor izan den edo pixkat erasotzailearen profila, ez? Bereziki etorkinak izatekotan edo beste jatorri batekoak izatekotan hori remarkatzen delako, baina argi geratzen dena da berdin duela ze klase sozialetakoa zaren, ze azal kolorea duzun edo eta ze altuera edo pisua duzun, emakume izate utxagatik, ba hori, sexu erasoak edo bestelako eraso sexistak jasateko arrisku handia dugu, eta bueno, gainera edozein gure bizitzako edozein esparrutan argi geratu den bezala, ez bereziki Tolosaldeko edo Tolosako osteopataren kontu honekin. Bai, eta ertzainaren kasuare aste honetan izan dugu, 1000 euroko isuna ezarri zaiola genero indarkerien biktima izan den bati abusua egiteagatik. Biktima berriz ere biktima egiteko modu erabat fisikoa esango dugu kasu honetan. Edo nola ere, luze joko digulako honi jarraipen emango diogu Iruñe, edo nola ere, Nafarroako aktualitateari ere erreparatu nahi nioke, asteko eta behin, albiste hon bat, Asier Martinez. Eroi berria duzuela, esan genezake, ez dakit ikus ezagun, zer egin duen geure Nafarroako atleta aski ezagunak eta errekorrak hausi besterik ez dituenak egiten. Espainiarra ez dugu esango, Asier Martinez bera oso espainiarra denik, Nafarra peto-petoa hori bai, eta marka hausi berri duena, esaten dute, benetako piztia dela atletismo pista horretan. Benetako piztia ez dakit izango den zizurtar hau, baina argi geratzen da, txapelketa batetik bestera bere burua superatzen doala, de hecho, txapelketa honetan bere errekor, Nafarroako errekorra gainditu egin du eta oso gutxira geratu da Espainiako errekor gaur egun dagoen errekor horretaz. Gainera, sailkatu egin da munduko txapelketarako eta horrek esan nahi du geroz eta gertuago daukala Parisen uda honetan lehiatuko diren Olimpiar Jokoetarako txartela edo tiketa nolabait esatearen lortzeko. Ikusiko dugu, zer egiten duen zitzurko piztiak, baina argi geratzen dena da. Eta Nafarroako selekzioa behar duzu, Iruñe, Nafarroako selekzioa. Beti, hori Nafarroako selekzioa beti, baina nik konbidatzen zaituzte eta Asier Martinez kirolari bezala, baina baita ere pertsona bezala ezagutzera, eta hainbat elkarrizketa egin ditu eta hartan ikusten da benetan zeintzuk diren bere balioak eta bere ikuspegia kirolarekiko. Ba, ikusten duzu dakizue sare sozialetan arakatu eta bilatu Asier Martinez, nahiko jaioa dela eta aktiboa. Atletismoaz ari garela, hainbat atletak kexa aurkeztu dute, azken egunotan San Cristobal Stream. Akaso baten batek kolpez kolpe ez du behar bezala ikusi egunotan gogoratu ingo dizugu zer den. ¡Vamos, vamos, vamos, vamos! ¡Ahí, ahí, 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 ahí! ¡No más me gusta estando! ¡Me gusta! ¡Ah! ¡Ah! Hori da, hori, lokatzetan sartu beharra, baina kasu honetan nolatan baimena eman Espainiako armadak antolatutako
trail honi non eta gainera Ezkaba mendian. Memoria historikoarekin olako zerikusia duen tokia, memoria historikoarekin lotutako honezkero ibilbideak badituena, eta ez Armada Espainiarrak beste oinere bere arrasto utzi du Iruñean. Bai, asteko horri zenean argi eta garbi daukagu zezentu izan dezaken, ez? Aipatu duzuzuk Ezkaba, San Cristobal mendiaren euskarazko izena, baina froga, la San Cristobal Extreme deitzen da, eta nor dago froga honen atzean, ba, Amerika 66. Regimendua, hau da, militarren regimendu hau, aizuainen, ba, topagune edo topaleku duena, eta gainera urtean zehar Ezkaba mendian bertan bai tiro praktikak eta bestelako maniobrak egiten dituztenak. Claro, horren aurrean amaika dira, bueno, amaika baino gehiago dira 300, justuki horren aurrean ba Atletismoko Federazioari eskatu diotenak, mesedez, froga hau, ba, lasterketa egutegi ofizialetik kanpo ustea. Ba, froga hau izpide hartuta, oraindik ere ikusten dugu, kolonizatuta segitzen dugula, ezta? Asier Martinez, Espainiar selekzioarekin jokatu beharrean, honezkero, Europako atleta onenen artean kokatu den horretan geure Nafarra, eta bien bitartean Ezkaba mendian San Cristobal trail militar hau dugu albiste. Kolonizatuta segitzen ote dugu. No ama hajizu, te kolonizo, no habla mi idioma. Te colonizo, no eres un blanquito, te colonizo, te colonizo, te colonizo. Ikusi behar zenuten zenola jarraitzen duen erritmo hau Iruñek. Abestea gogoko duzula baganekien, berreskuratzeko harik eta Iruñe, hau entradila bezala baliatu dugu gaur. Aste santu horrendik ere urrun dela, errieta indidate kontrolean lehen, inauteriak horrendik ere pasatzen uzteko, horiak disfrutatzeko, horri buruz ere itzingo dugu, baina, tira, gai bat bestarekin arilkatzerakoan, galdetu nahi nizun, aste santuko kontu hauekin, egia da, herrialde katolikoetan bizi garen garaiotan, ba, aste santua derrigorrez gainera egungorriak dira, oporrak derrigorrez hartzen ditugu, ostegun santua, ostiral santua, astelen, pazko astelena, aberri eguna ere bai, donola ere, zer iritzi, Sevilla alde horretan Andaluzian gertatzen ari denari buruz, ditxosozko kartelarekin, dotore askoa zela esan genezaken ba, nola ikusten duzuzuk? Niri oso elegantea iruditzen zait, oso garbia eta oso minimalista, baina egia da hemen daukagula beste adibide garbi bat sareek izan dezaketen eraginan. Niri iruditzen zait, sareetara edo sareetan mugitzen hasi den arte ez zegoela arazorik, osea, bertako elkarteek edo kofradiek, bueno, ez dakit nola ditzen diren, ba, pasoak ateratzen dituzten talde horiek, horiek aurkeztu dute, orduan, eurek ez lukete arazorik kartelarekin, baina argi dago, sareetara igo, eta pumba, hasi dela hor, ba, mamia ateratzen... Baina mami horretan Iruñe, ez diozu alako usaintxo bat hartzen kontuari, ukitu esango dugu transfobo, gayfobo, hain lehen lerroan ditugun gaiak, Gasteizko Legebiltzarrean ere horretan dabiltza, tira, baina hori beste baterako. Baina ez dago kutxu esango dugu ultrakatoliko, apostolikoa, ustez, aste santua ere, badutelako, ez? Jai berezi, elkartzeko une, eta ez dakit, deigarria egin zaigu, alako oi hartzuna izatea, ez soilik sareetatik baizik, eta nola baiteko presioa, kartela bera baztertu, eta ez dakit, ze puntutan gauden. Hori da, bai, oso irudi garbia, ez? Esan dugu, ez dauka markarik, eta gainera oso kutsu afeminatua, hartu alzaio eta horrek ba hautsak arrotu ditu bai sarean eta baita Sevillan ere eta hori ikusi ditugu pues nortzuk daude ba kentzea edo beste bat egitearen alde ez azkenean betikoak dira aipatu duzun bezala pues jarrera homofobo eta transfoboak dituzten berdinak
Eta ikusi beharko dugu nola ukatzen duen honek. Egia da eta aipatzekoa da egileak aipatu duela Jesukristori oso gaiz irudituko litzaiokela sarean esaten aldi diren gauza txarrak. Ba, ziur Jesukristori gustatuko ez litzaizkioken gauzak izango direla. Akaso aipatu duzu betikoak, ezta? Ba begira, alardean ez bezala Ituren eta Zubietan batzuk esango dute, akaso basati xamarrak direla, baina beste behin ere berdintasunean atera zaizkigu, joareak, gaizki esango dut urtero bezalaxe, Zubietatik Iturena, eta Urtitzetik pasata, eta ondoren alderantzizko bidea ez dugu aurtitz ahaztuko, baten batek ez baldin badaki, justu mendaurrerako egoera horretan dago. Eta esan genezake, iruki berezi bat sortzen dutela geografikoki, urgaziare badute, hor badaude energia berezi batzuk. Nafarroan arro izango zaret, ez da? Beste urte batez. Azenolako ikuskizure eman duten eta ez sofistikazioetatik aratago jota, badirudi baratzeko lurretatik atera zaizkigula bertako biztanleak. Bueno, beti plazerra da ikustea ba, inauteriekin, karnabalekin, iotekin, bueno, depende nongoak garen ba, modu batean edo bestean esango dugu, baina lekuan lekuko ohiturak eta nola eraberritzen diren ohitura horiek eta zenolako jartzuna duten gero horiek sarean ere. Bai, eta gainera provokazioari gustua hartua diote eta sare sozialekin, ba, akaso duela hamarkada batzuk inork ezagutzen ez zituen ipurdi bistan batzuk, ba, munduaren beste puntaraino heldu dira, nafarrak izan behar tira. Nafarri buruz hizketan, UPNri buruz ere hitz egiteko aitzakia bilatu nahi izan dugu, goazen Lizarrako inauterietara. Lizarrako inauteriak, aurten gainera gorabeheraren bat edo beste izan dute, baina tira, hasteko eta behin, Iruñe, esango dugu Lizarrako inauteriek badutela balio berezi bat, baita euskalduntzearekin, zeakaso, ez, Ituren eta Zubietako errealitatearekin zer ikusirik ez du edo behintzat oso ezberdina dute, hizkuntzari dagokionean eta beraz euskal inauterien berreskurapen hori apostu handi bat izan da, ezta? Deierri alde horretan, eta Urbasa eta Handia Mendizarretatik esango dugu hegoalderantza, ezta? Herri berara bidean. Bai, hori azkenean gogoratu behar dugu euskararen legearen arabera gaur egun indarrean dagoen legearen arabera Nafarroa hiru zatitan edo hiru eremutan banatuta dagoela eta horren arabera ba eskubide gehiago edo gutxiago ditugu euskaraz bizi ahal izateko eta euskaraz bizitzen jarraitzeko eta hein handi horretan ba herri mugimenduak elkarte ezberdinek ba erru handia daukate batzurentzat euskalduntze horretan eta euskal kultura sustatze horretan eta hemen ba adibide garbia daukagu Lizarraldeko inauteriekin eta bueno hementxe dugu ere azken berria ba, ez hori galdetu egin dizun badirudi Orkoiengo ludotekaren urrengo kapituluan gaudela ezta Lizarran inauteriak akaso hemen ere batzuk bi inauteritaz gozatu ahal izango dute Los de Castellano ino eta bestek bakarrarekin edo nola dago kontua. Bueno, hau ez da gauza berria, Iruñean ere auzoetan 11 dira izan dituzten arazoak, gogoratu dezagun aurreko urteetan kalejirak espaloietik egitea esan zietela Iruñeko udaletik. Eta aurten momentuz daukagun albiste hau Lizarrako udalak ez dituela alde batetikan diru laguntzarik edo subentziorik ematen herriko elkarteei ba horrelako herri ekimenak egiteko ez azkenean honek ere komunitatea sortzen duelako eta oinarrian ba herriko eta herrietako ohiturak daudela kontuan hartuta ez da ulertzen.
Baina, bueno, UPN korrelakoak egin izan ditu, eta adibidez, barain geinen, askotan egin izan ditu horrelakoak, eta hori gertutik ezagutzen dudalako diotxut, baina ere aipatu izan dutez, Lizarrako inauterien antolatzaileek, ba, adibidez, eguraldiari begira, ba, euria egitekotan ez daukatela alternatibarik. Ba, alaxe, ikusten duzue, nondik nora, gaurko aktualitate errepasoa azkar batean nafar batik, zuzen zuzenean Iruña astitzekin, Iruña gaurko zagur, baina datorren astean gehiago, gaur, aipatu ditugun Lizarrako inauteriak hautatu ditugu, eta aizue, azen olako dokumentala egin duten bertan gainera, beraz, egin duten Lizarren bertan ekoitzitako ikusentzunezkonekin, Iruña, eskerrik asko, datorren asterarte. Zuei, aio. Lizarrako inauteriak ospatu baino egun batzuk lehenago, herriko ikaskinek inauteriak ospatzera etortzeko deia egiten zieten inguruko pertsonaia guztiei. Hauek, adarraren soinuaz deia entzuterakoan, Lizarrara abiatzen ziren ziztu bizian. Eta horrela, deia entzuten denunean, inauteriak elkarrekin ospatzeko asmoz, pertsonaia guztiak beren bizilekuetatik korrik gertaten dira eta Lizarrarako bideari ekiten diote. Nekazariek eskura zutena jazten zuten, inguru hauetan, baratzetan zuten palokia. Horrela, haien baratzeetatik igi ateratzea lortzen zuten. Inauterietarako jantzia, ez eramanari, zirikatzen jarraiz edin, pikule horrak eskainiz eta errautza botaz. Txiruriruri, txirurirura, nokaritu ote du kantu eder hori. Sagarra jo dela, sagarra jo dela, sagarra jo dela, jo dela, jo dela, sagarra. Hainbat pertsonai elkartzen dira Lizarraldeko bideetan. Jurramendi, Lokitz, Urbasa, Andia, De Jerri, Oteitza eta Herribera aldeko bideetatik. Horrela, pixkanaka, hainbat lekutatik iristen hasiko dira pertsonaia horiek Lizarrako inauterietara. Larragako joaldunak. Sartagudako alargunak. Ameskoako txitarro eta katxiruloak. Lokitz Magaleko zamarreroak. Oteitzan elkartuko ziren zenbait pertsonaia. Eta basoetatik etorritako beste izaki mitologiko batzuk. Ala nola, Basaiaun, Tartalo... Behin denak Lizarran daudela, kaleetan elkartzen dira. Edozein leku, aproposa izan daiteke ikaskin dantzan aritzeko, konjuruak egiteko, edo errautza botatzeko. Guzti hau, lurra eta natura esnatzeko helburuarekin egiten dute. Urtaro aldaketari ongi etorria eman, negutik udaberrira pasa, eta fruitu guztiak ernatzen eta loratzen hasiko direla ospatzeko. Eta aktualitate politikoari nahi adina eskaintzeko tarterik ez dugun arren, eskatuko dugu akaso geure lankidei portada ezberdinak baditugu, Guggenheimi buruz, batean eta bestean, ikusten duzu zaila dela aria jasotzen, baina hemen gauza interesgarri bat atera nahi izan dugu guzti honetatik, eta saltxa-maltxa baote dago Eusko Alderdi Jeltzalearen baitan,
auzitegitara eraman du plataformak Urdaibai babesteko herritarra plataformak ez dute Urdaibain azpiegitura Guggenheimdar hau nahi eta Aldundiak dio bi urte barru egingo dela. Urkulluk dio bertan bera geratu dela. Urkulluk lehendakari izatere utziko dio edonola ere zer diote Eusko Alderdi Jeltzaleko belaunaldi berriek Leixuriz Arrizabalagak herrietain ote dio mosketa izkoraka da bota ote dio oraindik ere lehendakari den Urkulluri. Y respecto a las dudas del lehendakari respecto al proyecto. Eso tendrá que dar las explicaciones el propio Lehendakari. Nosotras entendemos que todas las cuestiones son claras, se han debatido y se han analizado dentro del patronato, hay un calendario establecido y seguimos adelante en base a ese calendario. Ene bada, Ardantza Jauna, falta da bakarrik Lehendakari hoy gisa, bere Urdaibaiko txaleta alegal horretan adierazpen batzuk egiten, ene bada, zer norainoko kontua duten Bizkaiko lur hauetan, Bizkaiko Alderdi Jeltzalean, Lehendakaritzan, tira, segituko dugu ikerketan, badakizue kazetaria garela, aziduak baina kazetariak, edo nolare, kalean zer dio jendeak, baute dugu iritzirik, bai ez, honela bai, beste baldintza batzutan, kalera joan dira, geure lankideak, noski baietz. Gaurkoan Urdaibaiko Guggenheim proiektuari buruz, hitz egitera eta galdetzera jaitsi gara Bilboko kaletara eta hauze da jendeak uste duena. Nire uste ez da faranoa da, ez dago arrazoia zegatik. Paisaje oso ederra da, polita eta naturala. Bos Guggenheim badago, eta Bizkaian txikiagoa da eta bi, hori da bilbeina da bat. La razón es un poco porque aquella zona está muy deprimida, desde el punto de vista económico. Y bueno, y yo creo que si lo hacen con cabeza no tienen por qué hacerlo mal, a pesar de que nosotros tenemos una casa allí en la zona de Urdaibai. Bueno, va, ni gustiz kontra nau. Usteot jarri diela oinarri eta interes batzuk, estatusenak bat gure herritarren interes nahi eta beharrekin, eta orduan guztiz kontra nau, eta espero dut, etorkizun batean bertan bera geratzi plan hori. Hori beraz, kalean jaso dutena, geure Bilboko redakzioko lankideek, tira, zer esan amaten segituko du, eta hauteskunde kanpainari ere, edo aurre hauteskunde kanpainari helduko diogu tajuz, baina hori biharko utziko dugu, baimena amaten badiguzue. Denbora gainera etorri zaigu, sintonia aldaketa bat eskatuko diogu kontroleko lankidei, izan ere izue, inauteri giroan murgiltzen ari garen honetan, gaiztakeria, bihurrikeria, eta ezoikoari, atea zabaltzeko garaiak diren hauetan nola ez diogu bat arte egingo Zubieta, Ituren eta Aurtitz aldeko badakizue mendaur inguru horietan malerrekak baduela energia berezi bat eta honekin gaur adio esango dizugu badakizue astelenetik ostegunera hemen kolpez kolpe antenatik at ez galdu bihar arte. Gabon pasa.